Nolakoa izan behar du bideo bat nahi duzun hori kontatu ahal izateko? Zertan jarri behar dugu arreta? Adibidez, fondoa. Fondo txuriak kontatzen ari zaren horretan arreta jartzen laguntzen ditu. Irei, zuhaitz ostotxuz eta bizirik zirudien paisaia zoragarriaz gozatzen ari zen. Era berean, kameraren aurrean hitz egiten ari garenean, inguratzen gaituen horrek zentzu estetiko bat izan dezake.